Hasiko gara. Enrique erinkari zinezkoa zaio bertaratzea, eta hor, ez da, datorriko. Bale. Ohiko osoko bilkura, ospatzen dugu, 2025ko maiatzaren 29an, arratsaldeko 7:00, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntua, 2025ko urtarrilaren 29ko eta apirilaren 23ko aktak onartzea. Akten inguruan... Bai. Vale. Akten aldeko boskak. Vale, bigarrenean, 2025ko martxoko eta apirileko alkatetza dekretuen berri ematea. Hor bai. Bai, martxoko dekretuetan, adibidez, badau gero beste bate onartuteko, baina 177 eta 178 die diru laguntzak. ONG desberdinei diru laguntzak. Bata ez estatu ditzen da, beste bat onartu ditzen da. Suposatzen dugu zehozetan oinarritu izango dela hori. Ez dakit badauen txostenik ere guztokoakun. Ez dakigu ondo, ez dakigu iritzirik, gauzi da jakitea zetan oinarritzen garen bati ezetz esateko eta besti baietz. Hori jasoko dugu. Eta gero ja, apirilekoekin, 250 da udalekuen araudia, eta bertan dekretuen agertzen da interesdunei erakutsi jakela. Guk badeko interesa eta guri itxako erakutsi araudi hori. Guren guztoko jakon geuk ezagutzie. Gero 259 da kulturetxeko eszenatokiaren inguruko dekretua, eta ez dau, dekretua ez da agertzen. Gero 302 da langile bati zabaltzen jaun jakon espediente bat, bere lanpostuan ez egotearren. Ez dakigu zer puntuala dan bere lanpostuan ez egotea, momentu bateko gauza badan, gauza luze badan, ze, claro, momentu baten, hemen gauzan danok desagertzen garela gure lanpostutik, momentu jakin baten. Zozetarako, esango dut, orduan ez dakit oso ondo... Puntuala da, eta... Azaltzeri badauen. Eta, bueno, nahi badozue beste momentu txoren baten komentatzen dugu, antolakuntzan nahi badozue, edo... bueno, egun baten, gertatutako zera da, gertaera bada, eta, bueno, esan agertu bere lanpostura. Azalpenak, bueno, mango dizkizuegu lasai asko, eta komentatuko dugu. Ez bale, azalpena badeko eta guztoko jagon jakitie, ez dugu bier izena agertzen da, baina ez dugu bier ezetan sakontzeik. Gauzi da, edozein desagertu lekela momentu jakin baten. Gauza da, desagertzie, eta beste gauza da, desagertzie lanpostutik momentu jakin baten. Horreitik, ondo desberdintzeko. Eta gero, bueno, datu moduen agertzen die 289 eta 302 bata da jasarpenaren eta beste violentziaren inguruko txostenak, eta, bueno, aipatzeko iruditzeako, horrebe enpresan bitartez egiten direla. Badeko gu langile, badeko gu teknikariek, igual, ez dakit, apur bat, gauza horrek bideratzeko, bueno, kontratu bidez egiten direla, aipagerez iruditzeko, besteik ez. Bai, txain, 308 bai. Apirileko 308 da 1,5 milioi ordainketa zerrenda batei dau, zerrendi ez da agertzen. Eta zintzu dien ordainketak jakitia. Da igeztik eratortzen dien gaztuek ez? Zintzu dien jakitia guztokoakun. Posible bada, bestik ez. Oso ondo. Aurrera ingo dugu. Hirugarrenean dukogu 2025ko lehenengo hiruhilekoaren bataz besteko ordainketaren berri ematea. Eta, bueno, hemen aurrekoan komentau gendun. 15,
15,81 eguneko epealdian ordaintzen ari gara. Eta, bueno, lege barruan dago eta epe barruan logikoki, orduan, Gero laugarrenean, bizitegirako hiri-lurzoru finkatuan lokalak etxebizitzara aldatzea arautzen duen ordenantza indargabetzea onartzea. Hau lurraldetik pasa gendun, hor txosten juridiko oso sakona dago tarteko, eta txosten juridikoak hainbat kontu azaltzen ditu, eta bertan diktaminatu gendun, araudia bertan bera iztea, eta tartean, martxan ipintea ere, hiri plangintza berriarekin lotutako lokalak etxebizitza bihurtzeko eta zerak bebai atikoak horrelako etxebizitzako goiko espazio horiek etxebizitza bihurtzeko nolabaiteko ikerketa. Udal gehienek ez dute esango, baina bai plan berriak eta landuta deukiesenak, deukiese astuta ze eremu zehatzetan bihur daitezkeen lokalak etxebizitza, batez ere komertzioa eskaltetzeko. Azkenean, hiriguneetan kale printzipal batzu dagoz, edo komertziorako lehen estu daitezkeen kale batzuk egon daitezke, eta hori normalean hiriguneko planotxo baten markatzen da, lehentasun horiek finkatuz. Orduan, hori bere momentuan saldu gendun. Ez dakiteko amenik edo nahi dozu egitea. Lehenengo abokatuen txostena guzti izerderaz dau. Ez dau euskeratute. Eta seguramente ados egongo gara, apo barrezen jasoten dienekin eta araudi barrezen jasoten dabenekin, baina bilurre boten dozku. Bilurre boten dozku, honek espekulazioei eta espekuladoriei bidiek zabaltzie eta nik uste dut oin dekogun ordenantzi, seguramente zarkitute geldiu da. Konfunditzen ez banaz, 2013ko da. 2013en onartute dau. Seguramente aldatu miko da, baina guri kriston bilurre motozku, dana libre beste leku batzutan gertatu izin da moduen, kolore desberdinetako udaletxetan pasau izin da moduen, dana libre izetie, eta ordin bai guztauko akun, hau deroga horretik adostasun batera heltzie, puntu batzuk markau, eta zati, hau izango da, hemendik aurrerako gure danon irizpidie, eta derogo da digun hau. Hori posible izango zen? Berez, derogazioa darama... Badakigu, prozesuek desberdin diela. Baina adostasun bat lortzie, balego aurretik, eta zen, hau izango da urrengoetarako markauko zen maksimuk eta minimoek, eta oin derogoko dugu hau. Baina gauza batek ez daukentzen bestea, Josu, hau da, oin etorriko da lanketa hori. Guk gure egonke hau derogo horretik minimo horrek marketia. Ez que derogatzen da, ezin daitekelako aplikatu. Ez que hor dago arazoa. Txostenak argi izaten dau, sartuko ginakela hainbat kontutan ez direnak egokiak legalki, orduan horrezegatik ekartzen da derogatzera, ez dago beste arrazoirik. Gero, lege barruan adostu geinkesanak, hor, gu adoz bilatzeko alik eta adostasun gehien, hori normala da. Baina logikoki, Guk gure aurretik jarri eta aurretik adostie minimo batzuk. Gu lege aplikatu behar dugu, guk horrela ikusten dugu, orduan, nik uste esan dut barri doa, errepikatuko naz, honek ez dukentzen, gero, finkatu ezin ditugunik, lege barruan barri doa errepikatuko dut, minimo batzuk edo ezar daitezkenak, logikoki, horregun ezin aplikatu, ezin aplikatu. Hori da dagoena. Bale, boskatzera ingo dugu. Ordenantza derogatzearen aldeko boskak.
ordenantza derogatzearen kontrako bozkak. Eta oin, alkatearen kalitatezko bozka erabiltzea dago, orduan, aldeko bozka. Bosgarrenean, berrizko emakumeen eta gizonen berdintasunerako bosgarren plana onartzea. Hor, bosgarren plana batzordetik pasatu da. Uste dut danok parte hartu dugula pixkat lanketa hortan. Ez dakit olan aipamenik edo deuko zuen. Bueno, bai, parte hartu dugu neurri baten plan honen idazketan, bai, esatie, papelak edo zer jasaten dauela, asko aguntetan dauela, guri guztokoakun betetzie, egon da kasuren batu da, barruen bebai langile batek jasarpena jasan dauela esan dauena, eta, igual horrei zelan irten bide emon bertan markaute dago, eta igual aplikau emiko zan, eta batez be, guztoko jakun, egiten dien lehen aipatu dugu zen txostenak eta idazketak, protokoluek eta horre gauzok udan langileen bitartez sortzie eta aplikazio askoz efektibo bedala uste dugulako. Eta euren parte hartzie haundize danien, eure implikazioa normalina haundize izaten da. Hor, bai komentatzea horrekoan euki gendula zera, koordinazio bilera eta egia esan da aurrekoetan komentatu izan dudala, ezta? Eta nik uste dut hori danok partekatzen dugula, da planak ez ditugula ekarri behar ona onartze aldera, gero ez badire gauzatzen eta ez bazaie jarraipenik egiten. Horretan danok gagoz adoz, eta nik uste dut dinamika puskatu egin dugula. Aurreko batzarrotan agerian gelditu zen, zer nolako lanketa egindan kontrolpean izateko planaren nondik norakoak, 3 hilabeteko zera, birpasatzea, 3 hilabetero jakitea programazioa nola dijoan aurrera, gauza batzuk agian batzerapen bat izango dute, beste gauza batzuk egin dagoengo dire, baina jarraipena behar duela, eta horretan guztot guztiok ados gagozala, eta helburua hori da, eta hasikerako lanketan ikuste, zentzu horretan postekoa da, eta arlo teknikotik alegin badago, gainontzeko arloak inplikatzeko, langileak inplikatzeko, eta hori aipatzeko da. Bai. Ez dakit, esango ezin duen aurkezpentxo bat entzala ez etorri ziren enpresako guri gonbidapena ordu gutxi batzuk lehenago etorriakun, Hori esan bida, eta ezin zen ginen bertaratu, geldituko gara Virginiakin, barriro paperak guri aurkezpen egiteko, baina ordu gutxiko aurretia zabizia bozkuen etortzeko. Hori zain jubiarreko eta aurreko eterako. Ados. Bale, bozkatzera ingo dugu, planaren aldeko bozkak. Bale, 6. 2024ko kontu orokorra onartzea daukogu. Batzordean diktaminatu zen, komentatu gendun, azkenean, arlo pribatutik batez ere eratorritako kontzeptu bat dela, administrazioan agian ez dukola zentzu askorik horrelakoak aplikatzea, baina administratiboki horrela dago jasota prozedura aldetik, eta batez ere guretzat garrantzitsuna urteko kitapena izaten da, eta kontu orokorrean ere kitapenaren zati garrantzitsu bat aipatzen da, ezta? Orduan, hor garrantzitsuna aipatzearren, zera positiboan gaudela, egoera positiboan gaudela, eta kontu orokorra, zentzu horretan, aztertute urtea zelan bukatu da, positiboki bukatu dugu, eta hori da aipagarriena.
ez dakit honen arira zer deko zuen aipatzeko. Bale, bozkatzera egingo dugu, kontu orokorraren aldeko bozkak, abstentzioak. Gero 7. Daukogu 2025ko M17 buruzko mozioa. Hor komentetan ibili ginen ez da, bazelan arlo teknikotik pare bat, proposamen bat egoan, batez ere berdindutik bidalitako adierazpena M17ko, eta berak pixkat gurera ekarri nahian, berak uste bala pedagogikoagoa zala berdinduren adierazpena, bai herritarrei begira, eta gero bestetik geneukala aukera, adibidez, hori legebiltzarrean onartutako edo adostutako M17ari buruzko adierazpenak gehiago ematen duena mozio lez edo onartu daitekena, ezta? Eta berdin nahiz eta 17 pasatuta egon, ekar genezakela bilkurara onartze aldera. Ez dakit merezi da ben irakurtzea, aipamenik edo duko zuen. Nik bintzat ez, niretik ez da, nik irakurri dut. Bai esatie gureko gendu, honetara berandu heldu ginela. Uste dugu aipatu gendula idurre berak aipatu bala jaso zer pentsauteuen data honetarako batzordien, eta heldu ginen berandu. Aurreko egunien, ibili ginen WhatsAppez. Uste dugu dagokizun garrantzizi emon biakola eta denporaz enbidiela gauzak. Hori batetik. Gero, egitaraue azkenengo momentuko gauzi izen zen guretzako, eta nahiko beti edau egitaraue, baina uste dugu gauza batzuk ez tekela gauza, zerikusi handirik gai horrekin. Aipatzen di hor, Euskaraldian inguruko ekintza dauz, menopausian inguruko ekintza dauz, oso ondo dau, ekintza horrek egitea, justo maiatzak 17ko egitarauen sartzea, ez dakit, zematerainoko egokizetan. Eta gero, bertan testuen aipatzen da, bereziki 17an eta 28an, egingo diela ekintza edo jardun, inda badakit, 28an justo jaizekin eta konsitzen dauela, igual zozer berezizien alda egun horretan, ez dakit. Eta gero, esatie, benetan garantziz emoten motzau eta benetan babestu gure badugu herritargo guztize, egin daigun behingoz adostute dekogun aldagela hori, urgentzia apur bataz eta bati bizizia apur bat erresten botzau, dan ondako, ez? Bestek ez. Bale, mozioaren aldeko bozkak. Eta 8. Eskaerak eta galderak. Zer deko zue, batzeko. Euskaraldia dela eta ikustie kanpotik etorriteko txosten bat erderaz, baina baite udal barruko kontu orokorreko memorizia erderaz bakarrik probat mingarriz dela. Orduen, ez dakit, guztu zain jimiko zirela, badakit ez dela zeure gauza bat, baina ez dut, badagoela... Bai. Hori, arlo guztitan, baina plenura bakarteko dokumentazio bintzat. Da bestetik, ni bintzat ez tegat. Titulua gainera, euskera zetan, ez da, lehitan da. Nik bintzat ez tegat gehiago. Jasotzen dugu. Bale, abukatzetan ematen dugu. Bale.